Ongi etorri guztio, Euskal Autonomia Erkidegoan diru sarrerak bermatzeko errenta gaztelerazko RGI siglekin ezagutzen den diru laguntza jasotzeko mugak kolektibo zaurgarrienei berrezarri nahi dizkietela salatu dute. Argilan Esekak, Berri Otxoak taldeak eta Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak gaitzetsi egin dute bihar legebiltzarrean eztabaidatuko duten lege proposamena. Etxebizitza alorrean berriak ditugu Hego Euskal Herriko bi hiriburutan Bilbo eremu tentsionatu gisa deklaratzeko prozesua udazkenera atzeratu da. Gasteizen berriz, laster izapidetuko da eremu tentsionatu gisa. Indarkeria matxistari lotuta gizon bati 5 urte eta 6 hilabeteko kartzela zigorra ezarri diote koinata adingabea bortxatzeagatik. Zigorraz gain biktimarekin harremanetan jartzea eta hurbiltzea debekatu diote eta kalte ordain ekonomiko bat ere ezarri diote biktimari eragindako kalte moral eta psikologikoengatik. Laura Aznal, Nafarroako Parlamentuko Bilduko bozeramailearekin bildu zen duela aste gutxi Hamaika telebista. Pasaden ekainaren 13an Iruñean eginiko elkarrizketan tortura, euskara, etxebizitza edota industriaren inguruan mintzatu da Aznal, besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian Hamaikako platotik irten gara eta Nafarroara egin dugu salto. Parlamentuan gaude, lurralde honetako aktualitateari eutsi eta azken garaietako gai esanguratsuenei buruz mintzatzeko. Eta horretarako, Laura Aznal, Nafarroako Parlamentuko Bilduko bozeramailearekin arituko gara hizketen. Arratsaldeon eta mila esker elkarrizketa gonbidapena onartu izanagatik. Arratsaldeon, plazera handi bat. 2 urte igaro dira da, Nafarroako Parlamentua martxan jarri zenetik iaia, nola baloratuko zenuke orain arteko ibilbide hau? Hasteko esan behar dut legegintzaldi honetako 2 urte hauek intentsoak izan dira eta oso intentsoak izaten ari dira. Nik uste dut aurreko legegintzaldiaren lanari jarraipena eman diogu eta bi aurrekontu akordio lortu ditugu legegintzaldi honetan, baina ja guztira 10 aurrekontu akordioa dira eskuinari gabe. Eskuina txokoan dago momentuz, nik uste dut oso berri ona dela Nafar jendartearentzat. Eta gure lanarekin beti bezala nik uste dut eskubideak zabaldu egin ditugu, hezkuntzan, gizarte eskubidetan, pentsioak duintzeko lan egin dugu, tokiko entitateen finantziazioa handitzeko, euskararen inguruan, helduen euskalduntzearen doakotasunearen bidean, eredu bat sortzeko Nafarroako eremu ez euskaldunean, euskarazko hedabidentzako diru laguntzak handitzeko, eta hainbat arlotan gizarte eskubidetan esate baterako etxez etxe zerbitzuan, eguneko zentroak, eta bar, zeren ikuste dut Euskal Herria Bildu erabakigarria denean jendeak irabazten du. Nik uste dut jendeak ikusten duela, egiten ari garen lana, eta balioan jartzen ari dela, eta horrek zalantzarik gabe ematen digu indarra etorkizunari begira. Aktualitateko hainbat gairi helduko diogu orain, eta alde batetik motivazio politikoko biktimen aitortzaren inguruan galdera batzuk egin nahi nizkizuke, Nafarroan horren bidean egiten ari zareten lanean. Azken aitortzak gainera tortura biktimenak izan dira, aurreko astean 21 eta azken egunetan beste 2 pertsona aitortu dira. Kostatu eginda torturatu ere biktima izendapen hori ematea? Zalantzarik gabe oso zaila da, oso bide konplikatua izan dela esango nuke, baina komentatzen duzun moduan, aurreko astean 21 pertsona gehiago, aste honetan bertan 2 pertsona gehiago, azkenean lortu dute errekonozimendua. Haiek izan dira urte luzez, hamarkada luzez, izan dira biktimak ahaztuta egon direnak eta izkutatuta.
Agerian geratu da, azken denboraldian tortura sistematikoa izan dela Nafarroan, bakarrik ikusi dugu izebergen punta, besterik ez, guk balioan jarri nahi dugu egindako bidea, bazen garaia, benetan, bazen garaia, baina pentsatzen dugu oraindik asko falta da benetazko bizikidetza lortzeko, bide bat luze dagoelako eta asko egiteko dagoela oraindik, baina esan bezala oso berri ona iruditzen zaigu eta balioan jartzen dugu egindako lana. Gizarte aldarrikapen eta protestei erreparatuko diogu orain, azken garaietako auzi esanguratsuenetako bati buruz galdetu nahi nizuke, Arostegiaren inguruan gertatu denari buruz, maiatzaren 19 eta 23 bitarte, epaiketa batzuk izan dira, baztango 7 bizilagun epaitu dituzte, eta horren inguruko zure iritzia jakin nahi nuke, adierazpen askatasuna urratzen dute halako epaiek, edo nola ikus genezake halako egoera bat? Hasteko esatea Euskal Herria Bildu saiatzen da beti kaleko aldarrikapenak instituzioetara ekartzea. Egin dugu osasungintzaren arloan, egiten dugu pentsionen arloan, eta Arostegian gertatu zena 2015 urtean UPNren eskutik sortu zen makroproiektu hori. Uste dut zirela 288 etxe bizitza, luxuzko hotel bat, Lekarozko herriak eta Baztango herriak argi utzi zuten ez zutela nahi haien borondatearen kontrako proiektu bat zela, ez da herrien borondatea errespetatu, eta gainera komentatzen duzuna orain, antolatutako talde kriminal bat izatea leporatzea, 3 urteko espetxe zigorrak, 55.000 euroko isuna jartzea, guztiz desproporzionatuta da. Hasteko gure elkartasun osoa, egunero, egon gara hor haiekin, eta, absoluzioa besterik ez irudikatzen dugu irtenbide bezala, zeren herri mugimendua, herri protesta ezin da kriminalizatu. Beraz, bere garaian ere, gaia izan zen desadostasun puntu handi bat, aldaketa gobernuarekin ere, eta Euskal Herria Bildutik izan zen desadostasun handia, eta benetan espero dugu argitzea eta absoluziora iristea. Euskarari dagokionez bestalde, alor ezberdinetan duen espazioari buruz galdera batzuk, alde batetik, lanpostu publikoetarako hizkuntza eskakizunei dagokiena. Nafarroako gobernuak hainbat profil elebidun berri plazaratu ditu, 258 izan ziren maiatza hasieran, baina beti ere zonifikazioaren araberakoak eta askorentzat ez dira nahikoa eta oso epe luzera inplantatuko direnak. Zein iritzi duzu prozesu guzti horren inguruan? Asko luzatzen dela iruditzen zaizu? Asko luzatzen da, oso zaila da guretzat, Euskal Herria Bildurentzat zaila da Euskararen inguruan aurrera pausoak lortzea gobernutik. Oso argi daude gobernuarekin dauzkagun desadostasunak. Hizkuntz politikak dira bat. Fiskalitatea da beste bat, azpiegitura handiak beste bat, baina Euskararen arloan zaila da, PSN mugitzea, eta, esan behar dut, alata guztiz ere mugimenduak egon dira, motelak, ez direla batere nahikoak, Euskal Herria Bildu beti defendatuko du zonifikazioa gainditu behar dugula, baina benetan zaila dela eta horretarako kaleko indarra bai behar dugu. Parlamentu honetan dauden gehiengoak ezagunak dira, eta kalea oso beharrezkoa, baina ni baikorra naiz. Eta benetan espero dut aurrera pauso handiago egotea, zeren gure hizkuntza da eta merezi du beste toki batean egotea Nafarroan, eta esan bezala eskubideak ezin dira zonifikatu eta euskaraz ere ez. Aurrera pausoak txikiak eta kostatu egiten dira aipatu berri duzu, eta euskarak hezkuntzan bizi duen egoerari dagokionez agian aste honetan parlamentuan gertatu dena horren isla izan daiteke, ze mozio bat ez da aurrera atera, nun adibidez, besteak beste aldarrikatzen zen pai programa ingelesak hezkuntzan duen espazioa
hor antolatzen duen lege horren, ebaluazio bat eskatzen zuen, eta zuek mozio horren alde bozkatu zenuten, baina adibidez PSNek aurkako bozka jaso zuen. Zein da gai honen inguruan argi pixka bat ematen baldin badiguzu gai honen inguruan? Hori da oso adibide ona jarri duzuna oraintxe bertan, gertatu zena mozioarekin esate baterako. Bai programa sortu zen euskarazko matrikulazioak murrizteko. Hori argi eta garbi esan behar dugu. Eta gainera, bere garaian, Barzinak berak esan zuen, kaltetzeko, euskara kaltetzeko sortu zen programa bat, baina eske gainera porrot programa izan da. Eneka Maiz, gure lankideak oso ongi azaldu zuen. Porrota bikoitza, zeren ikaslek ez dute lortzen maila ingelesez, beste gaiak ulertzeko, beraz, ingelesa maila ez da lortzen. Eta gero sakontzeko eta ulertzeko beste gaiak ezin da hizkuntz nola esaten da, behikularra izan. Eta ez dira gutxi izan, egon diren eskaerak bai programatik ateratzeko. Argi geratzen delako porrota dela, baina hala eta guztiz ere UPN eta PSN temati jarraitzen dute gaiarekin. Horregatik diot oso adibide ona da azaltzeko ze zaila den batzutan aurrera pausoak lortzea. Etxebizitza eta zaurgarritasuna uztartzen dituen kasu baten inguruan aste honetan gertatu berri denaren inguruan aipamen bat, pasa den astean ekainaren 11an etxegabetze bat gauzatu da Iruñean, aurreko astean hilaren 4an atzeratzea lortu zen etxegabetze hori Espainiako poliziak batean egin duena. Zein erantzukizun dute erakunde publikoek halako kasuetan badakitu dalak alokairu alternatiba bat eman ziola, baina adibidez kasu honetan ez du astirik izan gauzatzeko ere. Zer egin daiteke horrelako kasuetan? Bueno, eske erantzunkizuna da argia batzutan hartzen dira neurri paliatiboak, baina hori ez da irtenbidea. Irtenbidea da etxebizitzaren eskubidea bermatzea, jende guztiontzat. Eta nola bermatzen da hori, komentatu duguna etxebizitzan hartzen diren politikekin, eskubidea bermatu behar da, eta gero, badaude kasuistika anitza, eta hiri handietan, agian zailago da gai batzuk konpontzea, baina hala ere guretzat, Euskal Herria Bildurentzat, lehentasunezkoa da. Ezin da kanporaketak egon, gaur egun, ezin dira etxe bizitzak hutsak egon, eta bitartean jende etxe bizitzari gabe. Beraz esan bezala jendearen kezkak, gure kezkak dira, eta esan bezala jendearen aldarrikapenak eta arazoak instituzioetara ekartzen saiatzen ari gara, eta lan egiten jarraituko dugu. Industriaren egoera ere, Nafarroan pilpilean dagoen kontu bat da, azken hilabeteotan hainbat lantegiren itxierak jakinarazi dituzte, izan Suntsundegi, izan orain BSH. Nola iritsi gara honelako egoera, industriaren egoera honetaraino? Egoera nahiko kezkagarria da, bai, nahiz eta askotan entzuten dugu, eta gainera egia da, makrodatuak onak direla termino orokorrean. Baina gero, badaukagu Suntsundegi, 300 piko langilekin zuzenki, gero hornitzailetan badaude gehiago, BSH-rekin gertatzen ari dena, nanok itxi du ere, eske guztira nik esango nuke 1000 langile baino gehiago, eta naiz eta makrodatu horiek onak izan, gero errealitatea da zaila. Beraz, nik uste dut alde batetik deslokalizazioa da oso arazo handia, deslokalizazioarengatik alde egin nahi du BSH, eta alde egingo du BSH, deslokalizazioarengatik nano enpresak itxi du, eta gero neurriak hartzeko unean, batzutan egia da Euskal Herria Bildu bakarrik geratzen dela parlamentu honetan. Nik uste dut neurri ausartak
hartu behar direla deslokalizazioaren kontra, eta ulertu behar dugu ere hiperglobalizazio honetan gero eta zailago izanen dela egoera enpresa batzuentzako. Beraz, beste negozio mota aztertu behar dugu, langileak birkualifikatu behar dugu, eta orain etorriko da parlamentu honetara industriaren legea, ikusiko dugu zein neurrian aukera bat izango den, edo zenolako ambizio maila etorriko den lege hori parlamentu honetara. Gure aldetik saiatuko gara lege hori aberasten eta proposamenak egiten hori ez errepikatzeko edo olako egoerak zailtzeko. Eta amaitzeko, etorkizunari balizko begirada bat egingo diogu, nola aurreikusten duzu ziklo politiko honen bigarren etapa, eta indarrez iritsiko da EH Bildu datorren ziklo politikoko hauteskunde sortara? Oso zaila da erantzutea, begira zer gertatzen ari den azken egunotan eta gainera dena mugitzen da hain azkar, oso zaila dela esatea zer gertatuko den azkeneko 2 urte hauetan. Baina gure aldetik, Euskal Herria Bilduren aldetik oso baikorrak gara. Nik uste dut indartsuak gaude, komentatu dut hasieran uste dut kalean jendeak ikusten du egiten ari garen lana, beti jendearen eskutik lan egiten dugulako eta berriro diot jendearen aldarrikapenak, jendearen arazoak, jendearen keskak instituzioetara ekartzen ditugu. Nik ikusten dut Euskal Herria Bildu esan bezala indartsua, baikorrak gara, eta lan egiteko gogoekin, uste dut bide zuzenean gaudela, eta baikorra gara. Beraz, emaitzetan goranzko tendentzia horretan pentsatzen egon gaitezke? Bai, nik uste dut baiet, goranzko joera argi dagoela pentsatzen dut, azkeneko inkestak ikusi dugu joera hori, eta horregatik ilusioarekin lan egiten jarraituko dugu etorriko diren 2 urte hauetan, nola bukatzen den legegintzaldia. Gaurkoan jarraitu genezake gehiago izketa, baina gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa. Laura Aznar, mila esker Amaikarekin hitz egiten esertzagatik. Plazera handia, mila esker zueri. Politikarloan segiz Pradales eta Sánchez izango dira transferentzien aldebiko batzordearen buru uztailaren 15. bileran, gobernu bileraren ostean eman ditu xehetasunak Pradalesek. Imanol Pradales, Eusko Jaurlaritzako lehendakariak iragarri duenez, uztailaren 15ean transferentzien aldebiko batzordearen bilera zuzenduko du Madrilen, Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentarekin batera. Gai asko eta garrantzitsuak jorratuko dituztela azaldu du Pradalesek. Gizarte segurantzarekin lotutako eskumenak, euroeskualdea edota euskararen ofizialtasuna Europan. Gobernu bileraren ostean eman ditu xehetasunak. Pradalesen gobernuak urtebete bete du, ondorioz ajuriaenean elkartu dira 15 sailburuak eta lehendakaria. Autogobernuaren inguruan auzi oso garrantzitsuak jorratuko direla iragarri du. Besteak beste gizarte segurantzaren erregimen ekonomikoaren eta enplegu politika pasiboen blokearen lehen multzoaz jardungo dute. Zehazki langabezia diru laguntzen eta kontribuzio prestazioaren inguruan. Horrez gain, itsasalbamenduko eskumenak erabat eskuratu nahi ditu eta Akitania berria, Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroa euroeskualdari bultzada ematea eta Euskara Europan ofiziala izatea jarri ditu jomuga. Gaineratu du sare elektrikoan inbertsio handiagoak egitea eta inoren zaintzapean ez dauden adingabeak banatzeko irizpideak zehaztea ere eskatuko diola Sánchezi. Gauzak horrela, batzarra akordio politikoekin bukatzea du helburu Pradalesek. Horrez gain, sailburuekin oso gustora dagoela esan du eta iragarri du ez duela aldaketarik egingo gobernuan. Utz egiteko beldurrik ez dezatela izan eskatu die, arriskatzeko, berea ekintza gobernua delako. Erabakiak hartzeko eta ekiteko prest dagoen gobernu bat dela gaineratu du, egoera edozein dela ere. Eguneroko lanean, pertseberantzia eta autoexigentzia eskatu die bere gobernua osatzen duten sailburuei. Eusko Jaurlaritzako burugisa egindako bigarren urtearen hasieran, ekimena markatzen jarraitzeko. Ereiten jarraitzeko ondoren jaso ahal izateko.
Sentsibilitate emozionala duen politika egitea azpimarratu du. Pertsonei entzuteko, haien lekuan jartzeko eta bizitza hobetzen laguntzeko mugak onartuta. Euskal Herriko torturatuen sareak agerraldia egin du gaur Gasteizen, konta iguzu gehiago Maite de Felipe. Torturaren biktimak babesteko nazioarteko egunaren bezperan Euskal Herriko torturatuen sareak agerraldia egin du Gasteizen Eusko Legebiltzarrean. Horretan, Eusko Legebiltzarrari eskatu diote aitortza eta erreparazio mekanismoak gara ditzala. Torturaren biktimak babesteko nazioarteko egunaren bezpera baliatu du Euskal Herriko torturatuen sareak Eusko Legebiltzarrean agerraldia egiteko. Agerraldi horren helburua Eusko Legebiltzarrari eskaera publiko bat egitea izan da. Zehazki Euskal Autonomia Erkidegoko 12/2016 legea berriro ireki dadin, beharrezko ekimen eta akordio politikoak gara ditzala eskatu diote. Aitortza eta erreparazio ofizialerako mekanismoak gara ditzala, torturaren errealitatea osatzen duten milaka kasu guztientzako. Zehazki, Euskal Autonomia Erkidegoko 12/2016 legea berriro ireki dadin beharrezko ekimen eta akordio politikoak gara ditzala eskatzen dugu. Lege horrek Euskal Autonomia Erkidegoan 1978 eta 1989 bitartean izandako motivazio politikoko indarkeria egoeran giza eskubiden urraketak jasan dituzten biktimei errekonozimendua eta erreparazioa ematen die. Euskal Herriko torturatuen sareko bozeramaile den Amaia Urizardepasek azaldu duenez, polizia gorputzek Euskal Gatazkaren testuinguruan Euskal Autonomia Erkidegoan 4.000 kasutik gora eta Nafarroan 1.000 kasutik gora zenbatu ditu Kriminologiaren Euskal Institutuak egindako ikerketa batek. Ekainaren 26an torturaren biktimak babesteko nazioarteko egunean Eusko Legebiltzarrari konpromiso irmoak hartzeko dei egin nahi diote. Egia, justizia eta erreparazioaren bidean aurrera pausuak emateko. Halaber, Eusko Legebiltzarrari eta Nafarroako Parlamentuari ekainak 26a Euskal Herriko torturatuak babesteko eguna bilakatzeko eskatu diete. Adierazi dutenez, gaur egun torturak Euskal Herrian duen tamaina, dentsitatea eta intentsitatea ez baitira bere osotasunean ezagutzen. Bizkaiko Foru Aldundiak indarkeria matxistaren biktimentzako arreta zerbitzu berria aurkeztu du Atemorea. Indarkeria matxistaren biktimei ematen dien arreta eta orientazioa hobetzeko asmoz, uztailaren 15ean Atemorea programa abiatuko duela iragarri du Bizkaiko Foru Aldundiak. Jakinarazi dutenez, indarkeria matxistaren biktima diren emakumeei eskaintzen dieten administrazio prozesua errazagoa izateko helburua du programak. Baliabide berri horrek berehalako arreta profesionala emango die emakumeei aldez aurretik bideratu beharrik gabe. Programa hasiera batean proiektu pilotu gisa ezarriko da eta urte eta erdiko iraupena izango du 2026ko abenduaren 31 arte. Enplegu, gizarte kohesio eta berdintasuneko foru diputatu Teresa Laespadak azpimarratu duenez, Atemorea tresnak aukera emango du esku hartzearen lehen urratsa indartu eta emakumeen errekuperazio prozesuan arreta kualifikatua bermatzeko. Profesionalek osaturiko baliabidea dela azpimarratu du Laespadak eta emakumeei poliziarengana epaitegietara edo osasun sistemara joaten lagunduko diela. Zehaztu du halaber, zerbitzu hau ez dela lehendik dauden baliabideen ordezkoa osagarria baizik. Era berean, larrialdiko laguntza psikosoziala ere eskainiko da ondoren dagokion zerbitzu espezializatura bideratzeko. Atemorea programako lantaldea psikologoek, gizarte hezitzaileek, abokatuek eta hirugarren sektoreko koordinatzaileek osatuko dituzte. Zerbitzuak espazio propioa izango du Bilbon, baina profesionalak eskaintzen diren tokietara ere mugituko dira. Lan munduan, ELA sindikatua jakinarazi du Auzitegi Nazionalean helegitea jarriko duela Nafarroako Legasako ArcelorMittalek aurkeztutako enplegu erregulazioko espedientearen aurka. Espediente horrek 33 langileren kaleratzea eta Nafarroako Legasako lantegiaren itxiera ekarriko luke. ELA sindikatuak jakinarazi du Auzitegi Nazionalean helegitea jarriko duela Nafarroako Legasako ArcelorMittalek aurkeztutako enplegu erregulazioko espedientearen aurka. Espediente horrek 33 langileren kaleratzea eta Nafarroako Legasako lantegiaren itxiera ekarriko luke, sindikatuaren esanetan.
negoziazioak akordiorik gabe amaitu dira eta sindikatuaren arabera enpresaren azken eskaintzak ez du bermatzen ez irteera borondatezkorik, ez da langileak bizilekutik hurbil dauden plantetan birkokatzeko aukerarik ere. Are gehiago, Arcelorrek Legasako produkzio lerroa Aguraingo plantara eraman nahi du. Baina Aguraingo instalazioen etorkizuna bera ere ez dago ziurtatuta, eta ez da plan industrial sendo bat aurkeztu. Elaren ustez, enpresak negoziazioak blokeatu ditu, naiz eta irabazi handiak izan azken urteotan. Sindikatuak salatu du espedienteak ez dituela behar bezala justifikatu arrazoi ekonomikoak eta Legasako lantegiaren itxiera bidegabea dela. Orain 15 eguneko epea du multinazionalak azken erabekia jakinarazteko. Bide hori aukeratzen badu, kaleratzeak legezko gutxienekora egokituko dira. 20 eguneko soldata urteko mugarekin. Ela sindikatuak jada martxan jarri du errekurtsoa aurkezteko prozesua eta enplegua defendatzeko borrokan jarraituko du. Bilantegien etorkizuna posible dela defendatuz. Iranen aurkako eraso imperialista gelditzeko deia egin du Palestinarekin elkartasunak. Bihar eta etzi Euskal Herriko hiriburuetan mobilizazioak antolatu dituzte. Palestinarekin elkartasuna herri ekimenak, Israelek Iranen kontra abiatutako ofentziba eta Amerikako estatu batuek larunbat gauean egindako erasoa salatu du ohar baten bidez. Joan den ekainaren 13an operazio bat abiatu zuen Israelek Iranen. Azpiegitura militarrak eta bizitokiak izan zituen jomuga, eta 70 lagun baino gehiago hil zituen. Tartean kupula militarreko 4 kargudun eta 6 zientzialari. Harrezkero, 400 zibiletik gora hil dituzte eta 3000tik gora zauritu. Ekintza berri hauek Israelen eta mendebaldeko imperialismoaren izaera terrorista eta suntzitzailea azpimarratzen dutela azaldu dute. Inguruko herrialdeen kontrako erasoak, bombardaketa masiboak eta erailketa selektiboak zigorgabetasun osoz aurrera eramaten dituztelarik. Azaldu dute Israelen benetako helburua Iran desegonkortzea dela. Iranek bere aldetik erasoari erantzun dio eta egunotan hainbat izan dira jaurti dituzten misilak. Erantzuna defentsiboa izan dela azpimarratu beharra dagoela adierazi dute. Horrez gain, 2023ko urriaren 7 eta gero egin bezala, mendebaldeko gobernuek Israelen defentsarako eskubide aldarrikatzen jarraitzen dutela salatu dute. Eta bien bitartean, Espainiar estatuak Amerikako estatu batuen bombardero militarrak moron eta rotan desplegatzea baimendu du. Amerikako estatu batuek Iranen kontra abierazi duen erasoa erraztuz. Palestinarekin elkartasuna herri ekimenetik mobilizatzera deitu dute, Israelek Amerikako estatu batuen laguntzaz eta mendebaldeko potentzien konplizitatearekin Iranen aurka abiatu duen ofentziba salatzeko eta Irango herriarekiko elkartasuna erakusteko. Ostegun eta ostiral honetan ekainaren 26an eta 27an Hego Euskal Herriko hiriburuetan mobilizatzeko deia egin dute. Donostian ekainaren 26an 7etan Bulebarrean. Gasteizen ekainaren 26an 7etan Andramari Zubian. Iruñean ekainaren 26an 7etan Baratzuri plazan eta Bilbon ekainaren 27an 7etan Areatzan. Besterik ez gure aldetik Pei Errauz eta Txiltxokoren baratze bat kanta dator orain, ongi izan. Baratze bat nahi dizut egin, lore gorriz beteta, gaur egun dena egono zurekin, beste planik etzeka, Begietan kea, jargi betea, bihotza labana eta boran txapela, azalan tintako azuloko klika, taltza egiten zurekin sua pizten. Wow, dindon, gaixo peru nauzu, bihotza tegurra jartzen dik, argi hau dena torri junetik, denbo gehiai zure zaiz, Igerian baina gaira ezin heldu, asa mortuan ura da lehortu, hemen di joan zarelako, txune batean itotzen na. Arantze bat Zerbitu nauzu, ez dutela ego nahi zurekin, argi hau dena torri junetik, denbo gehiai zure zai, dale young. Pei Errauz eta Peru beti kalean, en el pade con el